kazetarien eguna dela eta agiri bat kaleratu dute, hainbat kazetari eta ikerlari emakumek, horien artean Maider Galardi, pantailaz bestalde, plazerra beste behin ere. Maider, zuzenean joango gara, aukera du nahi duenak, sare sozialetan, egunotan publiko egin duzuen agiriari dagozkionak irakurtzeko, baina lerroburu batzuk botatzearen, zein izan da agiri honen bidez egin nahi izan den aldarrikapena? Aipatzen da, bai politikagintzan, bai hedabide zenbaitzutan tertuliakide edo solaskide gisa, edo iritzigile gisa aritzeko ere emakumeek izaten duten, edo jarraitu beharreko bidearen alde ilun hori nolabait. Labur esan da, nola kokatuko genuke hainbat emakume kazetarik izenpetu duzuen agiria? Nik uste titularrak berak ondo esaten dula ez, irautzea denean. Asmoa zen ez zerbait pasa dela ezakit, apoia eman behar dugula oain derrepente eta sekulako urgentziaz, baizik eta urteak badiala, pixkanaka emakume kazetariak eta emakume analistak ari diala hainbat tertulietan tokia hartzen, baino toki hori hartzea kostu handi badakarrez, ikuste iritzi artikuluak oso ondo zerrendatzen dula, bata bestearen atzetik espazio zenbaitetan zerran jasan behar dena hor egoteagatik zure iritzia ez izatea zilegi, zure harremanak beste lankideekin ez izatea berdiagoak gizonen artean olakoa nahi dia baukatelako, zure itxurari buruz hitz egitea. Hau ez da, bapatean gertatu eta salatu beharreko zerbait, baizik eta egunez egun jasaten diren indarkeri simboliko eta ezain simbolikoak, eta ikusten horregatik importantea izan dela arlo diferentetako, esan nahi eta espektro ideologiko diferentetako emakume analistak edo iritzileak edo tertulian aritzen direnak izenpetzea agiri hori. Aipatzen dituzue, hainbat egoera, esan dezagun arruntak direnak, hedabideetan bizi dituztenak emakumeek, baina oro har esan genezake gizartean gertatzen diren egoera horiek baita esparru honetan ere. Aipatu duzu, emakumeak hein batean kuantitatiboki esparru batzuetan parte hartzea areagotu dutela, baina aldiz kualitatiboki oraindik ere egoera toksiko asko errepikatzen direla, emakumeen ibilbidearen berririk ez izatea, edota gai jakin batzurentzako bertara eramatea aldiz gai serioago edo pisuzkoetan aditutzat gizonezkoak ematea, halako egoera hainbat zerrendatzen dira, besteak beste. Bai, hau da, gure artean askotan errepikatu dugun zerbait ez, nik uste oso importantzen dela kazetari feministak egotea eta kazetari feministak egotea analiziak egiten badezakite hilketa matxistaren baldin badago, edo jaietako erasoak areagotu baldin badira, edo begira beste begira baten bateko, baina hitz egin nahi dugu ere Euriborrari buruz, hitz egin nahi dugu ezakite Siriari buruz, hitz egin nahi dugu Atlantikoan graduak igotzen ari direla eta horri guztiari handiogu beste begirada bat eman ere ez. Eta ondo edo interesgarria izan da ikustea nola banatu denean, sare sozialetan zabaldu denean iritzi artikula, beste hainbat eremutako emakumeek ere esan duten, hori gurean ere gertatzen da ez, adibidez txio bat ikusi nune zientzia arloan ere nola gertatzen den esate baterako, baina baita ere interesgarria izan da ikustea nola hainbat iritzi emaile izan diren hainbat emakume txiokatu dutenean edo sare sozialetan zabaldu dutenean esan duten eske hau horrela da ezta, eta horrela denez askotan irautea berriz titularrari egin da, referentzia egin da irautea jada irautza da, ez? Horre egoteak ja arrakala bat sortzen du, baina horre egoteak kostu bat dakarrezin bestean eta askok utzi dute pixkate bada ere ez da dei hori, espazio horiek askotan ez direla oso oso gatazkatsuak direla espazio horiek eta horre egoteak kostu bat suposatzen duenez, askotan edo uzten duzu horietan egoteari edo aldatu behar dira moduak. Eta nik uste horren aldeko dei bat ere badala.
Egia da, edabide guzti ere egiten dien egiturak eta patriarkal esan dezagun baten baita zari garela. Jule Goikoetxeari edo nola ere ikusi dugu, nola baiteko zehatze bat ikusi dugu, zehazki aipatu ditu, bertan Radio Euskadi edo Euskal Telebista. Zerbait gertatu da bereziki, ala oroar bizi den egoera bati buruz ari gara, edo bi gauzak baita ere? Nik uste edabide guztiei eskatu behar diegula ardura, bai iritzia ematerako momentuan, edo bestelako analisiak eskatzen zaizkigu momentuan, baita ere tertulietan, eta ulertu behar dugu hori toki guztietan gertatzen dela. Tertulien formatua edo eztabaide formatua askotan oso gatazkatsua izan daitekelako, baina gu ere izan gaitezke gatazkatsuak, osea, hori nik ere argi utzi nahi, gu ere izan gaitezke indartsuak, izan gaitezke ahots fuertea daukagunak, bestela da, ze harreman sortzen da gero beste tertuliak den artean. Zer gertatzen da, ari gala hitz egite Euskal Irrati Telebista publiko bati buruz, eta publiko izan da, eskatu aldi izkiogula erantzukizun batzuk. Maider, bukatzen dira, parte hartzearen inguruko akordioak elkarrekin erdietxiz edo ez parte hartzeko irizpideak adostuz besteak beste. Zer nola ikaritzen da hemen adierazten den hau? Hori, ez dakit, nik uste hau abia puntu bat dela eta ikusteko dago honek ze urratxe eman alditu, baina okurritzen zaizkite gauza edo ideia batzuk, ez bakarrik guretzako, hau da ez bakarrik gure artean horren egin egun bezala elkartu eta eskakizun batzuk denok batera egiteko, edo ez bakarrik gure artean zaitzeko, platora jokoa zenean esateterako ez da, edo ez bakarrik elkarri keinua egiteko, edo elkarri tokia egiteko programetan, baizik eta alderantziz gizonek zergatik ez dutera bakitzen ez jutea. Esate baterako, edo hainbat emakume ezan badaude, beraiek ez dutela parte hartuko, esate baterako ez, nik uste norabide horretan ere zer pentsatua daukagula ez, gu bakarrik alduntzeko, baizik eta beste batzuek espazioak uzteko. Maider Galardi, eskerrik asko gaur geurean izateagatik, aipatu dizuegu, agiriare izan dela, nahi duenak eskuragarri duela, eta ondo ulertu baldin badizugu, Maider, hau esan dezagun urrats bat da, oraindik ere egiteko den bide batean, gutxienik ikusgarretasun horretan kokatzeko, edabideetan ere, emakumeek erabatera edo bestera parte hartzerakoan zenolako bizipena dituzten eta oraindik ere ze bide hauen egiteko aurrera begira, ondo ulertu baldin badugu. Bai, eta batez ere esan dudana, ez da zerbait urgentziaz gertatu dana, ez da 24 ordutan egindako salaketa ohar bat, baizik eta errealitate baten analisia da, eta orain nik uste beste batzoi dagokiela ere neurriak hartzea, hor salatzen dena ez adin horrela izan aurrerantzean. Ederki, Maider Galardi, kazetari eta ikerlaria, gaur kolpez-kolpen izategatik beste behin ere, eskertuko dizugu Maider, gure presazko dei hauei erantzun baikorra emateagatik, ez ematen diguzunan ulertuko dugun bai noski, eta gaur eskerrak eman eta laster arte, esan besterik ez. Zuei, ondo izan. Aio Maider.